Azkiezabala eta Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo? Bai, gustora. Bai. Nire ilusioa gutetzen da zurekin egotea eta gotea. Azkiezabala eta okerez banago ezkiokoa. Hori da, ezkion jaiotakoa, lo que pasan oso urte gutxi egin ditun. Ezkion baserri baten bizi ginen eta 4 urtekin Zumarra gara jetxe ginen, familia osoa. Eta nik 9 urte nituenean Donostira berriz. Orduan, ezkion 4 urte eskas egin dituen. Gogoratzea edo ez? Ez, gustora. Gainera, garai hartan Donosti nukan oso mitifikatua bezala eta oso gustora etorri nintzen. Azkia, nola definituko zaiteu dantzaria, aktorea edo nola? Zaila da. Neroni ere ez dakit non kokatuko nintzatekeen, ez? Ez zaizke gustatzen gehiagi etiketak. Eta niri gustatzen zait denetik, gustatzen zaizkidan gauzak egitea, ez? Arte ederretan hasi nintzen, dantzagatik utzi nuen, 2. urtean, baina pintatzea ere gustatzen zait. Eta ez dakit, azken finean sortzea, ez? Bereziki, eta sortze horren barruan ez zait gustatzen mugari jartzea. Jakina da dena ez dutela kontrolatzen eta idazten gustatzen bazait ere naizela ona ez detela menperatzen, ez? Eta horrelako audiovisualetan edo sorkuntza grafikoan ere ikaragarri gustatzen zait, baina ez dakit. Orduan, hor beti saiatzen naiz dakien jendearekin kolaborazioak edo egiten. Horrela ikasten da. Bai, egia esan pila bat ikasi dut nerekin lan egin duen jendearen gandik. Eta lehen esaten zenuna, zer nahi zen, ez dakit, nik esango nuke artista, ez? Artista, Eta nire karrera aztertzen badugu, agian bai, esan daiteke dantzaren munduan egin detela lan gehien. Baina, nik ez nuke murriztuko horretara. Nola ez dantza munduan? Nik uste dantzara iristea eta mundura iristea dena batera etorri zela. Eske etxean, baserrian betidanik egon da dantza. Nik gogoratzen du txiki-txikitan Segura Irratia okerrezpanago jartzen zuten arratsaldean eta trikitixa saio bat egoten zen eta nire arreba eta amak dantzan. Eta orduan han ikasi nun, hantxe egiten nun arratsaldero. Eta gero arrebakin sukaldean beti jolasten dantzan ere bai. Ikastolan hasi nitzenean, Urretxuk ikastolan, oso txikitatik ja dantzan hasi nitzen. Nola esaten da, beste aktibitateak edo estreskolarrak edo egiteakoan, ez? Orduan, ez dakit nik nire bizitza beti dantzan ezagutzen dut. Dantza klase ezberdinak agian, baina eta dantzan ere batetik bestera salto egiten jun naiz, baina dantza da azken finean, ez? Eta pertsonalki igual esan duzue, baina zer da dantza zuretzat? Hori da, askotan egin didaten eta erantzuteko zailena iruditzen zaiten galdera. Zer dan dantza niretzat? Eske dira gauza asko. Eta bereziki niretzat da komunikatzeko edo espresatzeko modu zoragarri bat. Eta askotan hitza iristen ez den toki horietatik aurrera dantzak laguntzen digu, ez? Gauza asko adierazten eta espresatzen. Komunikatzeko modu zoragarri bat esango nuke, eta
Ez dakit, gero badauka beste kutsu sozial bat, oso kompletoa da niretzat dantza, ez dakit. Gogoratzea zure lehenengo aldia publiko baten haue ez dakit herrian edo beste nunbaiten edo ze sentitu zenuen edo ze horitzapen duzu. Egia esan, une hori ez zaila zait identifikatzen. Noiz izan zen publiko aurrean lehen aldia edo ez dut gogoratzen. Txiki-txikitatik egin ditut emanaldiak eta orduan ez dakit zein den zehazki, ez? Baina hor bada gauz bat magia sortzen da, publikoaren aurrean magia sortzen da. Eta sortzen da egiten duzun lehen alditik orain azkena izan duten emanaldiraino. Osea, beti sortzen da. Badauka gauz bat, publikoaren aurrean aritze horrek instantaneoa da, ez? Eta hor, akats bat egongo balitz edo zein burua uste o akzidente edo zer gauza gertatuko balitz, aurrera jarraitu behar da. Eta salbatu egin behar da, ez? Eta gorputza jartzen da, gorputza eta burua dena, jartzen da egoera batean, normalki bizitzan ezin duguna guk jarri, ez? Hor dagolako presio bat, presio sanoa, presio politia. Gauzak aurrera ateratzeko grina edo zerbait, ez? Eske da gauz bat, nik beti esaten die dantzariei, eszena gainean dugun energia kontrolatzen jakingo bagenu, superheroiak izango ginateke. Eske bai, nik adibidez arnasketa arazo pilo bat eduki ditut. Rinitisa, sudurra utzi nun txikitan, alergiak, asma, pilo bat. Eta eszenara atera, eta naiz eta egun osoa hor jario baten egon, da eszenara atera eta dena joaten da. Osea, dena, hor, gorputzak ez dakit nondik hartzen ditu energiak, eta dena kondensatzen da hor helburu berdinarekin, eta emanaldia bukatzen denean berriz. Eta horregatik esaten dut, ez? Hor magia bat sortzen da. Hor, komentatu zegoen adibidez, beste dantzari eta bete zagutuko zu ifaskun okada. Eta zego taula holtza magia da. Magia da, bai. Egia da, niretzat bai. Orain aspaldi zuzendaritzan nago zentratua eta neroni ez naiz eszena gainean aspalditik jarri, baina bai, orain beste aldetik sentitzen dut magia hori. Baina, itxago pena badakazu. Bueno, nien naiz toreroak bezala, erretiratzen dena ez. Oraingoz, gustora nago ere bai, zuzendaritzan, eta... Irakaiz. Bai, sortzen ez, gehien bat sortzen. Eta ez dakit, posible da, hemendik urte batzutara edo zer proiekturen batean berriz dantzan jartzea, ez? Zergatik ez? Koreografiak egin dituzu. Bai, pilo bat, bai. Eta berdin eta dantzatzea edo koreografia bat egitea edo zer desberdintasun dago hor. Ez, dantzatzea, koreografia azken finean da, nola esango genuke, koreografia hitzak berak esaten du, grekotik dator da, koreo da gorputza eta grafia da idaztea, ez? Orduan, izango litzateke gorputzarekin espazioan idaztea. Espresioa. Bai, hori da. Lehen komentatu dugu. Hori da. Eta gainera, idazketa hitz bat bestearen atzetik jartzeak ez dauka inongo zentzurik, ez? Horrekin ez badezu zerbait esaten. Dantzan berdin gertatzen da, ez? Mugimendu batzuk eduki behar dute bere zentzua eta bere esanahia, ez?
Eta koreografia azken finean da hori, koreografia da mugimendu selekzio edo sorta hori elkarrekin jarri eta egin pieza bat edo lan bat, ez? Izan daiteke pertsona bakar bat edo nik nire gorputzarekin edo izan daiteke nik beste dantzari askorekin, hori da koreografia. Eta dantzatzea edo koreografia egitea bai, ezberdina da. Dantzatu dezakezu beste norbaitek irakatsi dizun edo egin dizun koreografia, ez? Eta hor azken finean interprete lanetan ari zea, sortzaile lanetan ez hainbeste. Baina koreografia egiterakoan sortu egiten duzu. Dantzariak dira zure lanabesak, dantzariak eta beraien gorputzak, edo zu barruan bazaude ere berdin, eta erraminta horiekin egiten duzu lehen esan dugun idazketa hori, ez? Així, guri hemen interneten agakatzea pila bat gustatzen zaigu pixka bat gaiztua gehagaizuta. Ze beldurra. Zure irudi batzuk berreskuratu ditugu ikusi nahi. Venga, guazen. Hainbat dantza egiten, hainbat komentatu ditugu, azua dantza eta koreografia arloa kalean, geletan eta esan duzu oso pozik zaudela, guain zaude justo kontrako ikuspuntutik zuzendaritza ikuspuntutik, baina bestalde egin dituzu antzerki batzuk, ez? Adibidez, ze antzerkikin zergatik desente egin dituzu. Antzerkia zain beste. Igual mugitu naiz gehiago antzerki dantza munduan, ez? Beti gorputzarekin eta tekstua ere bai, noski. Antzerki eskola egin nuen, Donostiako TAE eskola, eta gero hor aktore bezala egin dituten lanak gehiago izan dira telebistan antzerkian baino. Goenkalen egon nintzen, hor denbora labur bat eta egin ditut 3-4 motz, kortometraje. Eta luzemetrai bat grabatu nuen orain dela urte pare bat, oso pertsonai labur batekin. Baina, bueno, nik asko gustatzen zaiten mundua da, aktore lana, baina jende asko dago. Eta horrek eskatzen du lana egin nahi baldin bada oso exigentzia eta gainean egotea beti bilatzen non dauden kastinak. Eta hori denbora da, eta nik ezin dut nire dantza karrera edo, azken finean orain konpainia daukat eta konpainiak eskatzen du hor exigentzi maila bat eta dedikazio bat, eta hortik ordu asko kendu beharko nituzke bestean lanean hasi nahiko banu, osake ni beti esaten dut, ni presnago, osake ate jokatortzen bada norbait eta kalendarioak aukera ematen badit gustora asko egiten ditut aktore lanak, baina
baina ez da mundu bat asko sartu naizena, oraingoz behintzat. Bueno, así es, eta mila esker. Zuri. Etortzeagatik. Plazer, Rutxan. Bidareko diego guga ikusilai musu handi bat. Oso ondo. Eta jente. Agur. Agur.